Krakatoa da imazia en men peizatea gizun en men peizatia hoida patriarkatua eta berezik instituzionetan patrilinearismoa da izena nula jarrakitzea aetatik eta hau da patrilinearismoa lotuk da patriarkatua ekin prefosta. Patriarkatua oso barreatuk da mundin, formula desberdinekin gune zumaitetan. Jakurri dila guti filosofa Alemania ha libru interes garri bat agertuk 2000 emesu urtin. Dessen da Heide Göttner Vendrot, filosofa hoi, ikusi dizu nula matriarkatuan geia basertuk zela universitatin eta jaiki dizu akademia bat deitzen Hagia Akademia. Eta bon, haiek erraten dizu, bardintasuna dela matriarkatua, ber definizionia jarrakin izunen etuzian dila hogei urte. Bardintasuna gizunen eta emazten artine, ez emazten dominazioa. Eta bon, Heide Göttner erraten dizu badela formula hanitz matriarkatuan, formula hanitz mundin, e matrilinearismoa ekin lotuik. E matrilinearismoa da izena amaekin lotuik izatea. Eta, ne ustez, izan zen matrilinearismo bat eskualegin. Haurak egoiten dia amaen etxin, hartzen dizi haen izena, amaen izena. Eta ama en neba goiten da ebai berretxin eta duzu aita soziala finalki. Frantsesez erraiten da societe avunkuler, lotuik osabaekin. Gu egizartin izan tutsu, dena etzen usabaik egoiten haurak manatzeko aita zuzun ama ekin manatzen zila itxia eta haurak. Diferentzia da, hor, eta ez da bate ezagutuk antropologien ikerketan. Matriarkatua enetako agertzen da eskolherrian amaen zuzenbidea ekin, oso argi da. Amaen zuzenbidea eskolherrin da etxin, berdintasuna sexu en mailan eta berhanaldi en mailan. Hoida nula amaen zuzenbidia eta hori da Sahara zen eskualherrian eta Hegoaldin eta Iparaldin eta Pirine zati handi batetan etxea zen zentrua, zentro politikoa, zentro soziala eta hori da zen Iparaldin batez ere, izan da adin lehen haura edo meska edo motiko jarrak izalea. Bazen bardintasuna, ordean, seksuen mailan, zentako, lehenak edo motil edo neska egoiten zututzen etxin, lehena egoiten zen. Eta gazteak juiten. Bena zentako juiten, ezkuntzeko lehenekin kadetak, guk nula Sibiun eta Iparaldin erraten dizugu haur kadetak, haur gaztenak,
joue dans situation sen exogam exogamico formulage qual hirin gaseak joutia eta esa bateuncha isan analizatik ene ustez sociologi eta antropologi en mailan hogem geren mentin sociologoak antropologoak, etnologoak, parikatu dizi haur gaztenen juitia sakrifizio batekin, etzen sakrifizio bat. Juten sustutzen eskuntzea beste prima bat edo primu batekin, zen eta balzen bardintasuna seksuen egoitin. Etxin eta seksuen mailan, egoitin etxin eta joitin ebai, kadetak edo mutil edo neska, juten zituzin. Dena, etzen aski primu edo prima eskontzeko eta sumaitek zituzin, etzizien nahi eskontue, bazen... Bena, hoizen legia eta enetako bardintasun legia eta matrarka ama zuzenbidea.